EH Bildu, kezkatuta dago lehen sektorearen egoerarekin. Denbora, darabamagu horretaz ohartarazten eta proposamenak egiten erakunde ezberdinetan. Gure lehen sektoreak, arazo larriak eta egiturazkoak ditu, eta bere frustrazio eta zerri handiak mobilizazioak eragitea normala edo logikoa ikusten dugu. Egungo eredua, merkatuaren zerbitzura eraiki da. Gizarteari, laukost elikadura emateko. Elikagai sistema globalizatuarekin alde batera utzi dira baserriak, nekazaritza eta arrantza jasangarriak, mendiaren kudeak eta komunala, diversifikazioa eta hurbileko harremanak. Eta itzitik, produkzioaren industrializazioa bultzatu da Europar Batasunetik, Madrildik eta gure erakundetatik. Ondorioak nabarmenak dira. Ekoizleentzako presio bajuak, landaremuko lanpostuek galera, gure herrien ustea, belaunaldien arteko erreleborik eza eta kontsumo ohitura osasingo herrien galera. Baita ere, elikagai ultraprozesatuen kontsumaren igoera eta ustiategi industrialetan eta intentsiboetan diru laguntzak pilatzea. Eta konponbideak ezin dira arazo ekologikoekin batera ezinak izan. EH Bildutik helburu klimatiko, ekologiko eta ekologikoekin bateragarria den eredu agroekologikoa eraiki behar dugu. Elikadura burujabetzarako bidean, trantsizio horren kostuak konpentsatuz eta elikagai osasuntsuen eta hurbilekoen ekoizpena bermatuz, bidezko prezioetan egindako erosketa publikoaren bidez, baserritik mahaira estrategia gauzatzeko baliabideak erraztuz eta elikadura katearen legea benetan bermatuz. Gure lehen sektorea indartsuagoa eta resilienteagoa izatea lortu behar dugu diru laguntzakiko duen menpekotasuna murriztuz. Elikadura burujabetza burujabetza energetikoa bezain estrategikoa da. Baina argi izan behar dugu, elikadura burujabetza ezin dela soilik elikagai gehiago ekoizteko modu bat bezala ulertu. Izan ere, klima aldaketak aspaldi utzi zion iragarpen bat izateari eta bete-betean kolpatzen gaituen errealitatea izatera igaro da. Lehen sektorea arlo kaltetuenetariko bat da eta horregatik aldaketa klimatikoari aurre egiteko behar den egokitzapenaren protagonista izan behar du. Argi dugu neurriak adostasunez ezarri behar direla, argudioetan sakonduz, trantsizio prozesuak lagunduz eta batez ere errespetu handiz. Elikadura burujabetasunerantz eta transizio agroekologikoan aurre egiteko EH Bilduk proposatzen dituen neurri nagusiak honako hauek dira. Lehenengo eta behin, elikadura burujabetasunerako eta transizio agroekologikorako estrategia diseinatu eta egikarituko dugu sektorearekin eta administrazio eta eragile ezberdinekin lankidetzan. Egin berean, nekazal politika bateratuak agroekologiarantz bideratuko ditugu, 2030erako azaleraren 25% agroekologikoa izateko eta fruta eta hortuarien ekoizpena 5%-ean handitzeko. Zuzeneko laguntza lerroa esarriko dugu, nekazariei 1.400 eurotako lanbide gutxieneko soldata eman arte konpensatzeko eta baserritar jubilatuen pensioak ere gutxienez 1.080ra osatuko ditugu. Horretaz aparte, diru laguntzen irizpideak nekazaritza eta abeltzaintza iraunkorra, agroekologikoa eta familiarra ospotzeko egokituko ditugu. Eskualdeka, tokiko eta sasoiko elikagaiak prozesatzeko eta banatzeko azpiegitura publiko kolektiboak martxan jarriko ditugu. Prezio duinak bermatzeko kontrolerako baliabideak indartzeaz gain, elikadura katearen eragileen arteko jardunbide egokiak baldintzatzeko irizpideak txertatuko ditugu. Lurzoruen inventarioa eta klase agrologikoen mapak egingo ditugu eta hoien arabera lurralde plan sektorialetan nekazal lurrak babestuko ditugu. Nekazaritza eta likadura legeak, nekazari gazteen estatutua eta emakumeen estatutua garatuko ditugu. Jantoki publikoen sarean erosketa publiko berdea egikarituko dugu. Tokiko elikadura kontseiluen sarea eta Euskal Autonomia Erkidegoko elikadura kontseilua sortuko dugu eta elikadura sistemaren gobernantzaren erabakiunea izango dira. Datuen behatokiaren eraginkortasuna indartzeko eta elikagaien bidezko prezioen itun soziala bultzatzeko. Horretaz aparte, basoen transizio ekologikorako diru laguntzen partida egoki doituko dugu eta arrantza iraunkorrerako transizio plan bat martxan jarriko dugu.